Txirrindularitza profesionalak kirolari ugari eman ditu Euskal Herrian eta urtero txirrindulari ohiak elkartzen dira elgetan. Ez bakarrik txirrindulariak, mekanikoak izandakoak, entrenatzaileak izandakoak, ikusten duzuen moduan jende edo talde politxa dago honezkero, Sarroke kalean tira gerturatu egingo gara, ea gaurko egunarekin eta horrelako hitzorduekin nola eta zer gozatzen duten. Oroitzapenak ez da gaurko egunarekin? Bai, urtero egiten dugu hau ospakizun hau, eta, bueno, detaile polit bat da, bai, erregetako antolatzaile izker, haba, grazizik eureri, eta, bueno, antxineko laguna kontatzen gara ben batzuk, bai, oso ondo. Bueno, jakin dutzuk parte hartu zenuela, Inturainek irabazi zuen lehenengo turrean, gauzak asko aldatu dira turrean ordutik? Bai, dana, batez be material mailan, bitxikleta mailan, bai, organizazio mailan, eta kaminoa be bai. Nik uste karretera eta hori asfalto eta beste maila baten dauz. Orain asko hobi ediz eta preparazioa be bai, klaro. Egongo zarete gaur mailaren bueltan, ez da? Bai, geure saltzan eta guztua otea oso guztua. Bueno, iaz bete ziren 50 urte, zure izena daraman elkartea sortu zela, eta bertan jarraitzen duzu. Zuk ere, horre txirrindularitzan lanean gertu, baina? Bai, urtien bi karrera iketu, de momento iken dugu, ikusiku. Egon diren zailtasunak konpontze bidean daude, o nola daude gauzak? Bueno, ez, nik uste ez. Ez na, hola, ziero enterauta, baina nik uste ez. Bakarrik, launtzen dozko inguruko erritiakuak, txantxikuarrak, dergarrak, lehazpierrak, eta launtzen dozko eta orgabitz. Baina, nahiko lanekin. Bueno, tropelera itzulita, ze gustuko duzu nola gaur egungo profesionalen bat galdetuko banizu, zein esango zenuke? Bueno, asko da onak, baina nine hori pogakar gustatzeat. Bilo bai gustatzeako bigegar, eta bueno, horri biltzea. Salsa duzu orduan etxean. Bai. Jokin Mujikare etorri da itxasondotik, zer moduz, Zolako bazkaritan? Oso ondo, betik gogoratzen ditu anekdotak eta lehenko bizi momentu horiek izan ditugunak, eta aldala berriro urtero ikusten gean hemen ez. Zoritxarrez batutan norbait faltatzen da, urte batzutan aurreagoaz, baina behintzat gehientxunak hemen izaten gara eta pozgarri da. Eta jakin mintxiki baukat nik, bizikletan ibiltzen zara oraindik ere? Bai, jarraitzen dut, pentsatzen dut ziklista gehientxunak jarraitzen duela zerbait egiten. Lehengo ziklisten oiturak diferente zien, erabat uzten zuten, baina nik usten dut, badakio pixka mentalizauta gare, osasuntxu dala, bentsat bizikletan ibiltzea, mantentzea pixkat, eta jarraitzen dut, bai. Bueno, eta nire irudipena da, txirrindulariak izan zaretenak, bizikleta pila eukiko zuela etxian, alda? Ez, hori ez da horrela. Ni badauzket, baina pixkat bai mendian, baina errepirian ibiltzen naiz. Gero semek ere hauke bizikleta bat, eta badauzket, baina ez ditut gorde ni profesionaletan izan dago txirrinduak eta ez ditut
gorde. Badakit, batzuk ohitura izan dituztela, ekipo diferentea ibilietan bizikleta gordetzeko, baina nik ez, bueno, geozta bizikletak modernogok eta berrigo dara, eta, bueno, pixkate gu ere, denborakin, pixkate aktualizatzen jun behar izaten gara. Alberto, bizikletan etorri zara? Ez dago egual dira. Bai, egia esan beltz xamar egon dago izian. Bai, baina, bueno. Ibiltzen azpizkadat, baina hau oso goian dago. Llegatu berri zara, ez dakit aurpegiren batek edo ilusio berezien izun, hemen elkartu, ez dakit gainera hemendik kanpo ikusten duzuen elkar, aukerari daukazuen? Jente gehienak urtean junalan ikusi bez da, etxe ondokoak azkenian, behitu, ez bat, hemen elgetakoak da, urtetik urtera, baina beste batzuk torten dira urrinakoak eta posteko jentea, ez? Ja, bentzat urtean behin. Bueno, aurten turra, giroa, buelta, olimpiar jokoak ere bai, jarraitzen duzu txirrindularitza? Apurra bai, larregi ez, Egia esan da, larregi ez, baina, bueno, apurra bai. Orain momentuan, nortzu diren honenak argi dago. Eta, bueno, nik uste dute hauren jokera txirrindularentzako ona dela. Zelen ja, karrera larregi lotze ziren. Eta orain pizka bat haurik emoten da aukera, ez azkenengo 10 kilometro gitxaro bai, karrera pinlika hankaz gora, 60 kilometro falta, eta hori nik uste ona dala. Bueno, aurran urteroko hitzordua, gustura etortzen zara Elgetara? Bai, oso gustora. Uste, urte osoan ikusi gabeko pertsonak topatzen dituzu eta gusteko hizketan edo berbetan ibiltzeko gogokin etortzen gea. Bueno, eta kuriosidadez, Abraham Molanok zenbat kilometro ditu? Oinendikan ere bizikleta gainean sarri biltze zara? Bai, ez dakit zenbat dituten, ez ditut kontatzen, baina bai, 10.000-tikan gora ingoiteu urtean zehar, eta, bueno, azkenean gure bizitza izan da orain arte eta jarraitzen dugu saiatzen gea hortan, ez? Gero baita ere, federazioan esku bat botatzen ere ibiltzen gea eta, bueno, mutiko iribizka bat erakusten dakiguna edo erakutsi nahiean bentzat. Bueno, lorpenak asko, Abrahamanak esaten hasi ezkero, askoa eta asko guzti egingo nituzke, aztu egingo nituzke, ez da, baina urte olimpikoa ere izan da, eta zuk domina bat okerrezpana badaukazu, zeilarrezkoan undaukazu, eta nola gogoratzen dituzu egun haiek. Bueno, etxean daukat, ofizina bat bezala montatuta daukat, eta vitrina modu batean dago sartuta beste, esan duzu bezala, beste trofeo askoekin batera, baina ondo gordeta. Ez uste, urte olimpikok beti bereziak izaten diala, bai alde batetik federazioetan elekzioak egoten dialago, baina kirol bezala ere bai, kirolarientzako apustu handi bat egindako 4 urtetan zehar egindako lan guztia momentu batean erakutsi beharreko lana izaten dela eta presioa eta tensioa handi egoten den urtea izaten dela. Bueno, eta zein galdera, Pogačarrek buelta jokatu behar zuen? Nire iritzia uste oso ondo egin duela, ez parte hartzean. Ez gauza ez da rekorrak edo batitzea, baizik eta urtetan hor mantentzea, ez? Eta horrelako, igual litzake zer gertatuko, baina askotan ikusi izan dugu, gehiegi luzatzeatik denboraldia, igual gero ez duelako igual gorputzak buelta ematen.